talde osoari, eta hone abestu zuen ere bai, oso politxen jasko zate. Eta familixi menukitzi, egizu zen kaskatzen ikutu txiste. Eta gaur hau zuen zen artekoen emenaldi bada. Eta obri hau, hemen ikustu zuena, deitzen da hemen dagoz. Eta hemen agertzen dara, formie, nahi dutera pizkatxo bat, sufrimentu laguntana. Zer paso da, sozialista eta kapautu egon da, baina iger izan plano jakin dugula zer paso da. Eta hemen da azaleratuta, kanporatuta, zazpi kapa izango gara izango duen. Eta zazpi zuen zenidekoek, Benito Aguilar Auralde, Hilario Azabal Viola, Juan Loyola Eizaguirre, Ambrosio Mayukiza Aldaolea, Benito Muñoz Azpeitia, Ignacio Ugartiburu Anitua,
Angel, Arretxabaleta, Aizpuru, eta orduan omen da zone zazpilagunak, eta hor ageratzen dena biztaratzen, ja movimentu bat zozer tokauna ikine baliatzen, bebai da omenaldi bat, ez bakarri familixi honegi ikakuenik, edo zenidei, baitxe biztaratzen lagunduzen danen talde osoari. Orduan da, niretzako gore bat, zuek hemen egoteaz, da eskerrik asko. Hortxe eskultura matiniko duguz larrosak, eta amaitzen doi ekitaldixe, baina bai nahi dotzu hau esan, guk hitza hartu dugula, baina zenideetako baten batek edo nahi dara oso zer esan, prest gozala baita ere entzuteko, decir que ya estamos terminando y si alguien de la familia o alguien quiere expresar algo, que tiene aquí el micrófono, que pueda expresar, que pueda decir lo que quiera. Bai, beitu. Badakiko, no? Itziber? Bueno, Itziberrek hitz batzuk esango duzu. Eguerdion danori. Niri eskorrona erakutsi bitzat, Markineko udalak nire nahitzuleko, baina lehenko eta baina zekina esaten, ni ez nazela Juan Loiolaren zeritartekoa. Hontxe da 20 urte, kasualitatez, entera honitzen Juan Loiola existitzen ebada. Hori pista modura hartute, jakinaban, gerra zibilek betiko banatu zitzulen Iramu Masana, Maria Garate eta Juan Loiola. 1928ko zailik hoi esan eskontza. Baina gaur 80 urte Juan Loiola fusilatu egin. Baitxa arrezkero jakindot, Juan Loiolak lagundutzalan Iramu Masana aiztiai eskapetan. Gernike bombardietan eguezan egun bardinin Dolores Garate, bere urtebeteko umetxu bezuetan hartute Bilbora zen. Han barku hartu eta Frantzire pasetako, bere gizonaz bat eitzeko. Juan Loiolak lagundutzan Markineko oso Etxebarri baserritxik urten eta Bilborako bide oso eitzen. Gaur egun, 103 urtegaz Dolores Garate Argentina bizi da. Amaitzeko, Juan Loiola eta beran moduku hainbeste dauzenez, 80 urte honetan ahaztute eukigusenak ataduguz kanpora eta sasoi izan da guzti horien historizak jakitzeko, ulertzeko eta gure horremenik leku emoteko. Aurrerantzin, sekula geixa olako ikesta izen gertatu. Eskerrik asko eta betiran. Beste norbaitek nahi badago zer esan. Bueno, hau izen da gure aldetik, gure omenaldi xumia, eta hemen amaituko dugu ekitaldixe, beste emekikuek jarraituko dabe kantuen, entzungo dugu beste abestitxo bat, eta gero herritarrei emongotzeu bidie baita ere, eskulturie ikusi daitxien. Eskerrik asko eta hemen ikusiko gara, hemen daukagu bintzatia oroitzapen bat. Eskerrik asko.
Gracias.